Bueno, nik hitzetan, bi edo lau, esplikatuko izuet, ni hemen zera arraio egiten den. Nire bigarren abizena Aramburu da, nire aitona San Angel txistularia, ogatuko zeate, hor Angel Cartero izena zuena, kale nagusian, zazpian, eta kuestioa da, ni mutilko eskorra nintzala, udara osoak eta negua pasetzen ditu usurbilen. Aitona eta Ramon hori laguntzen. Goatzen naiz, Osaba Inaziorekin, zenbat aldiz, kuerda edo soka eman diot kanpantorreko ordulariari, hola tresna batekin. Kuestioa da, egun hortan ni hemen nintzen, 14 urte nituen, eta ekitaldiarrek nolabait sartu zen nire buruan, eta arte munduarekin sortu zitzaidan interes bat. Hor gelditu zen. Egun hartan, Aitona Angelek kontatu zian udarrei bersolarien historia, esanez, badirudi, ordu nahiko orokorra zen egoera, jende askok etzakila ez irakurtzen eta ez idazten. Eta udarregi badirudi berso bat gogoratu nahizunean hartzementzun teia puska bat eta paretean hementzitun halako marka batzuk. Eta gero, nire birraitona, hor dagoen Jose Txiki, badirudi garai hortan, omentzala usurbilko jakintxu bat, organista, uste udaletxeko idazkaria, eta gero jutementzan baserira bersoiek idaztea. Hoi kontatu zian nire adatxoa Angelek. Eta hori ere, buruan gelditu zitzaidan. Eta gero, kasualitatez, nik kutxan lan egiten nuen, eta hauen dela 21 urte, ikusi nun bastar batean argazkitxo bat. Eta argazki hontzan azaltzen ziren Remigio Mendiburu, Jorge Oteiza, ez da eskultura hori. Eta nik esan nuen, arraioa, hau Usurbilko argazkia den. Orduan joan nintzen artxibora eta nire sorpresarako aurkitu nuen 20 edo 24 rollo bat, argazkiekin. Eta baimena eskatu nun eta egin nun album bat. Albuna hau da, eta norbaitek interesa edukiko balu argazkiak ikusten, hemen oso herritar asko azaltzen dira, Mikel Eskerra, Mikel Urkia, Portoles Bianaiak, Maria Ángeles Arruti, Borda, Maria Pilar Pagola, eta borde nuen, edakin zertako, artean pentsatu agian noizpake zerbaiterako balioko du. Eta hola borde nuen. Gero, pasatu zia beste, 12 urte edo, eta, halako batean, Aitona eta Amonaren etxea, gure etxea, ustu behar genuen, Markesaneko familikoa etxe hori edalako. Eta ni bilinetzen xoko nian, gordetzen, ikusten duen balorezko gauza guztiak, laiak eta hola gauzak, Aitonen txistuak, Osabine xoren danborra, eta hola gauzak. Eta gauza horien artean aurkitu nuen argazkia.
nire iraitorren arraizkia. Eta baita ere, dana pipia jota zegoen, eta asuntua da, berreoskuratu nuen, eta orden nuen. Eta gero, baita ere, naiz gauan aldizkadirien bazkidea. Eta ordu, neun batean, Nogako jendeari iman hori eta bar, esanien, aizue. Material hau hemen dago, material hau usurritar guztiena da, ni daukat berau herriena izan barko luke, eta zergatik ez dugu zertxo baite egiten egokia iruditzen zaizuenean. Momentua oain iritsi da. Kasualitatez, gaur betatzen dira, 50 urte hau egitzala, eta iruditu zaigu baita ere Mikel Arregi alkateari egokia dara. Eta horretik nago hemen hau pixkan esplikatzen. Gero hemen izparra bat prestatu ditut, bukatuko dute, badirudi erdirotan zaudetela, eta zen. Ekitaldi honetan, gure herriko historian ezinbestekoak izan diren bi sortzaile gogorazi nahi ditugu. Jose Alkain Udarregi eta Remigio Mendiburu. Udarregi buruz zertxo bait esan den, eta orain Remigio Mendibururen buruz zerbait izango den. Biak daude irudikatuta eskultura honetan. Duela 50 urte inauguratu zen eskultura honetan. Eta gaur berriz ere berresolarien zein eskulturaren legatua gogorazten digun. Eta legatu horren bidez gure kultura propioa eta gure memoria. Halaber, duela 50 urte sortu zen Euskal Eskolaren gaur taldea. Eta Mendiburu Remigio talde horretan parte hartu zuen beste artista batzuekin betera. Hala nola, Oteiza, Txillida, Bazterretxea, Sistiaga, Amable Arias, Luis Balarderi eta usuritar bat ere, Jose Luis Zumeta, gurekin dago ere. Nik uste, egon beharko lukela hemen, nintzen beharra, baina tira. Por cierto, Oteiza eta Sistiaga, guandala berre hemen izan ziren. Eta hori guztia ez da kasualitate hutsa nire ustez. Izan ere, esan daiteke gaur hain garrantzitsua izan zen 1900 eta 76 urtean, hau da duela 50 urtekoa, Euskal artearen bizorkuntzaren abiapuntua izan zela. Une horretatik aurrera, gure artistak sustraidun abangardo artea egiteko aukera aldarrikatu zuten. Eta arte adierazpenak berritzeko bidea heldu zioten. Halaxe lortu zuten artea eta kultura berriz ere gure herriaren eraikuntza sozialaren erdian kokatzea. Mendibururi dagokionez, esan behar du Euskal kulturaren moldeak eta haren identitate propioa berrizkuteko eta berrinterpretatzeko kezka izan zela bere obraren lerretako bat. Kezka hori hainbat arteraren ikus daiteke. Gogoratuko zeatek ez dok 13 musika mugimenduaren irudia bilakatu zen. Txalapartari omenaldia hartan, Udarregiko omenaldia izeneko honetan, eta baita aizkolari edo urepeleko berresolarien omenaldia den Salvadorri. Eta
berriz ere, nire ustez ez da kasualitatea. Salvadorre beak hainbat berso kantatu zituen duela 50 urte eskultura hau inauguratu zenean. Obra hauen bidez, mendiburuen artean duintasuna ematen die herri adiesperenean modei eta bide batez denok gozatzen dugu gertakari bilakatzen ditu.